Aukeratuko ditut bi talde, In Flames taldea, suediarrak, eta madrildarrak Habeas Corpus. Bi talde hauek izan dira gehien markatu nautenak, ez dakit harrapatu ninduten momentuagatik, gaztaroan eda, baina beti eduki ditut hor, eta gaur egun jarraitzen dut haien diskak entzuten, eta ondino zerbait mugitzen naute barnetik. Habeas Corpuseko diska bat da, Otra Vuelta de Tuerka izenekoa. Diska hau borobila iruditzen zait, alde batetik musikalki sortzen diren ambienteak edo riffak eta bereziak dira. Eta beste alde batetik haien hitzak, letrak, oro har beti izan dira oso zuzenak, oso zehatzak, oso argiak, baina diskarekin oso identifikatzen naz. Aukeratuko dut Antes y Después abestia, Hamlet taldekoa. Ez dakit zergatia, baina beti izan da abesti bat emozionatu nauena, eta beti egon da oso presente nire buruan. Errepikakorra izango naz, baina Habeas Corpuseko abesti bat da, Otra Vuelta de Tuerka diskatik, Enterrado en Vida letra, eutanasiari buruz hitz egiten da, baina gustatzen zait hor agertzen diren mezu guztiak gure eguneroko bizitza eraman aldugun, eta horregatik oso mezu garrantzitsua iruditzen zait. Hortik atarako nuke esaldi bat, mi vida, mi muerte, solamente a mí me pertenece, oso potentea eta mezu argia delako. Oso zaila da esatea edo aukeratzea bat, baina esango nuke abeslari bat, Morti, Eskizoren taldekoa eta batez ere momentu horretakoa. Naiz eta bere abesteko erregistroa desberdina izan, nirea konparatuz, erabilidot askotan entonazioa edo abesten ikasteko. Argi dago nire abesteko modua gogorragoa da, baina atzetik beti dago modulazio bat, entonazio bat, eta erabili dut askotan hori lantzeko. Nik zoritzarrez egunero egin behar ditut 40 minutu joateko lanera, eta beste 40 minutu bueltatzeko, orduen erabiltzen ditut momentu horiek musika entzuteko. Nire kasuan kotxean ez daukat CD-ak edo kasetak entzuteko gaiurik, eta bai edo bai erabili behar ditut streamingen bidea. Gehien erabiltzen dudan plataformak dira YouTube eta Bandcamp. Arraroa iruditu arren ez daukat Spotifyen konturik. Nire taldeko ametsa izango zen Resurrection Festivalean jotzea. Kontzientea gara oso zaila dela edo ezinezkoa dela. Orduen aukeratu behar badot jo dugun leku bat, voy a tirar un poco pa casa, baina Durangoko Plateruena da, Durangoko Kafe Antzokia. Nire ustez areto horren akustika oso ondo lortuta dago, eta oso arraroa da talde bat soinu txarrarekin entzutea leku horretan. Eta niretzat Euskadiko onenetariko areto bat da, onena ez bada. Ni ez naz makrofestivaleko zalea, argi daukat hor sortzen den giroa itzela dela eta berezia dela, eta argi daukat leku berdinean edo egun berdinean talde pilo bat ikusi aldituzula, baina nik uste dut galtzen dela taldeko hurbiltasuna. Hortaz nahiago dut areto txikiak kontzertu bat ikusteko, precisamente horregatik, hurbiltasunagatik. Nik uste dut hobeto esperimentatzen da talde bakoitzak nahi duten showa edo erakutsi nahi dutena. Nik geratuko nintzateke kontzertu batean, Bilboko zen plazan, jo zuten Kanon taldea, Eraso eta Korn
taldea, naiz eta zezen plaza izan, leku txiki bat izan zen, dana mugatu zen aretara, orduan komentatzen dudan hurbiltasuna nabaritzen zen, gero publikoen arteko giroa oso ederra izan zen eta esperientzia itzela, ez dakit zergatik, baina hor daukat nire buruan eta ez zait ahazten. Zaila da, gogoratzea, pasatu dira urte gehiegi, baina nik esango nuke martxoak 31ko taldeko diska bat, EP bat, hain zuzen, laukatu, viniloa da, txikia eta, segurazki erosi nuen Durango liburu eta disko azokan, eta ondino daukat etxetik, ez daukat non entzun, baina hortik dago ondino diska hori. Nire azken diska erositakoa, Killing Bananas taldeko azken diska da, talde hau Kantabriakoa da, eta izena da Imaginemos que lo estamos haciendo mal. Eta, esango dut zein izango den urrengo diska erosiko dudana, argi daukadalako, Nukore taldeko urrengo diska da, eta, publikatu dituzten aurrerapenak brutalak dira eta nire gustokoak dira, orduan gogo handia dauzkat haien diska eskuan edukitzea.